aipatu dut nik Xabier Leteren poema batetik abiatuta. Zuk ala sentitzen duzu, zerbait sortzen duzunean produktua bera baino zerbait gehiago sortzen ari zarela? Bai, esan bai. Eta gainera hori saiatzen gara aldarrikatzen eulen, ez? Ez dala produktu bat eta beste gabe produktu bat, listo. Gustu dugu azkenean sortzaile txiki baten produktu guztien atzetik historia dagoela. Eta dago pertsona bat, azteko eta bain, sortzailea bera. Eta dago sortzaile horren egunerokotasuna, momentua, ez dakit, historia bat sartzen da. Bai, orduan da produktu bat eta haratago doan zerbait. Bai. Tokiak dira, gure lehenengo produktua tokiak. Egia da ni eule baino lehen, nintzela lagun batekin, kodariako lagun batekin, makrameaz bitxiak eta egiten ditu. Eta orduan ikusten nuen, aman tokia horiek, zeukatela kalen olako, ez dakit, ni juterintzan jantzita jendea, ze tokia polita, ez dakit ze, eta esan dira, zagatik, igual amalurren postua jartzen duen, tokia batzuk jartzen ditu, eta tokia ea izarrak gureak. Ordutik ona, beti iten duen osagarri bat, eta lehena ez dakit nori salduta izango zen, baino izango zen pertsona bereziren bati, seguru. Tokiak produktu izarra zalantzarik gabe, baina orain gauza asko egiten dituzu, Bai. Jertxeak, atzo ikusi genuen ume txikientzako ere arropa egiten hasi zaretela. Bai, iten dugu azkenan osagarri asko, artillesko tokia, txano, bufanda, olako kontuk, gero pasaginan pixkat baita jertxeak itera, eta hor ja pustu potolo bat ontzan, azkenan jertxe batek ordu luzeak dauzkalako atzetik, eta nire aldetik makrameakin jarraitzen dut, baina makramea ja tamaina handiago baten, orduan baina poltsak ite ditut, batez ere lio eta kalamoakin, eta oain bai hasi gara umentzako gauzatxo batzuk iten, azkenen etxeko beharrak bultzatuta pixkat, ez? Azkenen ama izan nintzen oindala urte bete, amostila bete, justu. Eta orduan, etxeko beharrak ikusita, indako gauza batzuk ondo funtzionatu dutela, zeatik ez jende antzako baita, ez? Eta hortik hasi gara pixkat umen alde hori baita zabaltzen, bai. Bakit jendeak